Amonarenean sartu bezain laster, begietan zerbait nabaritzen hasi nintzen, malkoez aparte, txiribitak edo distira modukoak edo, eta betazaleen pisua. Aitak sofan etzan ninduen eta koadrodun buru-sailaren estali, eta alboak hartu aurretik entzun nuen azkena amonaren ahotsa izan zen: "Zer gertatu da?" Ametsetan egin nuen eta ondotxo gogoratzen dut gainera. Amesgaizto hura buruan betiko geratzen diren horietakoa baitzen. Ametsetan egin nuen trenera igotzen ginela Mikel eta biok. Biok bakarrik, eta makinista lanak neronek egiten nituela. Basoan murgildu ginen, baso zoragarri batean. Zuhaitz ostotsuak, perretxiko galantak, oreinak saltoka, txantxangorriak hegan, katami zaharrak arboletan gora. Mikelek agur-agur egiten zien trenetik ondotik igaro ahala. Eta nik harrotasunez begiratzen nion. Han gindoazen gu, Mikel eta biok, baso ederrean barrena pozarren. Triki-traka, triki-traka. Alabaina, norbaitek argiaren etengailu hori eman izan balio bezala, argia itzali eta gaua egin zen basoan, eta Mikel negarrez hasi zen, beldurturik. Estuturik ni ere, pintxo, pintxo, abesten hasi nintzen, Mikel lasaitze aldera, baina alferrik. Mikelen uluak geroz eta ozenagoak ziren. Basoko argazkia guztiz aldatzen ari zen. Zuhaitz biluzien adarrak astaintzen zituen haize bortitzak, euria, tximistak, Mikel negarrez, oihuka. Basurde, azeri eta otsoak, hontzak eta belekarraskariak, apoak, sugeak. Trenaren gurpilak kateaturik gelditu ziren eta traka-krak, traka-krok geldo batzuekin kosta egiten zitzaidan trenak aurrera egiten zezan. Madarikatuak haizeak jaurtitako zuhaitzen adarrak. Krak! Mikel negarrez, burua zakarki mugituz, min hartu behar du. Mikel, ez hadi kezkatu, ez dituk otsoak, Pintxo duk. Pintxo, Pintxo, gure txakurra da ta. Negarrez hasi nintzen, gureak egin baitzuen, baina Mikelek ezin zuen hori jakin, disimulatu beharra neukan, eta ahotsa urraturik. Pintxo, Pintxo, bere izena du. Nire aldamenean ikatz zaku bat ikustea iruditu zitzaidan, baina ez zitzaizkidan eskuak bertaraino heltzen, eta laguntza behar nuen. Mikel, hator, lagundu ikatzarekin, trenak ikatza behar dik aurrera egiteko. Baina Mikel ez zen isiltzen. Negar eta negar, ulu eta ulu, zartada eta kolpe, pintxo, pintx... Egoerak ezin zuen okerrera egin eta, bat-batean, isiltasuna eta argi zuri bat. Mikel isildu egin zen. Markel, nora bota behar diat ikatza? Nik lagunduko diat. Mikel ikatza botatzen hasi zen sutara, eta berriro ere, astiro-astiro, triki-traka, triki-traka trenak aurrera egiteko indarra izan zuen. Basoko argazkia guztiz aldatu zen ostera ere. Zuhaitz ostotsuak, loreak, urtxintxak, oreinak, kukuak, matxinsaltoak. Mikel, lortu duk! Lortu duk Mikel! Mikel! Baina Mikel ez zegoen trenean jada, basora salto egina zen ordurako, eta antzean gelditu zen niri agur-agur eginez irribarretsu. Mikel! Mikel! Berriz ere argiak, txinpartak, distirak.